Agurterdi Durangoko Ezkurdi jaialai pilotalekutik bake torneoek 30 urte beteko dituzte gaur. 1997an hasi ziren lehendabiziko aldiz eta gaur 30. ekitaldia bi partidak osatuko dute. Lehendabizikoan kadeteak ikusian izango ditugu eta ondoren juvenilen txanda izango da. Bi markinar gaztetxoen finalera iritsi direnak, Aimar Ibarloza eta Josu Agirre Amailoa. Biak bikote osatu hori dute urte osoan zehar, baina gaur aurkari izango dira. Elkar ondo ezagutuko dute zalantzarik gabe, eta batak bestearen ahulguneak ustiatzen eta baliatzen saiatu beharko du prestigio handiko txapelketa hau irabazteko. Carmelo Ariznabarreta, ongi etorri. Eskerrik asko, arratsaldeon. Bueno, beti izan dute ospe handia txapelketa hauek eta gazte guztiek irabazteko irrikitan izango ditugu. Halaxe da, ez? Bizkaitarrentzako bintzat 30 urte, ja 30 urte garren txapelketa oingoan, da eskuz banaka honik uste beti izen dana aficionatu mailan referente bat torneo hau. Hemen, txapelun handiak urten diez, eta gaurkoan be, 30 urte garren urtea bake txapelketa honekin dabiela, eta bainotzu bezala txapelketa eskuz banako nik uste Bizkaia mailan dauen, gazte mailan dauen txapelketarik garrantzitsuena, ez? Hasi da neurketa Ibarlozaren sakearekin, Ibarlozaren tantoarekin oso luze atera du, asko baztertu du gainera. Eta horrela sakatuz gero, Carmelo, ederki bideratzeko aukera izango luke gaurko finala. Benetan atxelari izan da gainera, nik uste sake perfektuin dagoela, ez? Hobetu ezin da atara, ez? 7. hor arrasteko mailan justu bote eman du, eta baztertu da bikaina 9. kuadrora. Da sake oso ona izan da. Metro eta 87 zentimetro dituela ikusi ditu lehen datuetan, Aimar Ibarlozak eta metro eta 75 aurrelaria da Josu Agirre Amailoa. Laburragoa bigarren sakea. Eraman du, baina aukerako utzi dio bigarren kuadro terdian. Ez du erabat gozatu Aimarrek, lehen da biziko tantoaren bila. Josu, sakearen arabera asko aldaliteke. Gaurko partida eta tanto boladak ikus genitzake. Sakatzailea norden aintzat hartuta. Ondo baztertu du luze Ibarlozak, edo zer egiteko aukera izan dezake, bota oker xamarra egin dio. Asko zabaldu Agirre Amailoak. Ezker jarriko da kantxaren erdian aurrelaria Ibarloza. Erotaka da desente, jo dituzte lehen da biziko tantoren ondotik jokatzen ari diren bigarrenean. Presarik ez, tanto egiteko. Ibarlozaren aukera, orain bai ematera joan da. Boleaz defentsa Josuk. Aimarrek ezkerrez orain, aiz eraman du. Baina aukerako agelditu zaio Ibarlozari, orain bai ederki atzeratu duela. Oso zaila zen hori, bote egiten utzi izan balio oso atzera joango zen eta zazpitik goitiz etorren pelota hori eramatea ere. Nekeza, tanto luzea eta gogorra, Carmelo. Halaxe da, ez? Pelotak asko eman da tanto honetan, ikuste biek bikaina zirela partio honetan. Pelota trankile da ikusten da, bote itxerakoan pelota trankile da, eta Aimarrek ondo jartzen da pelotara. Min gehiago bilneke pelota zorrekin, baina, pelota estabil asko, eta nik uste adin honetarako pelota egokia diez. Josu galdiz, lan bikaina egin dugu, ez? Sufritzen tanto hontan, da azkenien Aimarrek eskerrak pilotak da bikaina jarri orman kontra, bestela Josu ikusten da borrukatzeko prest dagoela. Sake hon hau ere, eta tanto? Azkenien Aimarrek indagun hiru tantuek ondo indakoak, ez? Josu ondo dabil, baina benetan horrek hiru pelotak, amaitutako hiru pelota hauek, ondo baztertutako pelotak izan diez, da, orain arte Josuk ez dugu aukerarek izain momentuz bera aurre hartzeko tantu baten, ez? Hirutik bi sakez egindakoak izan dira, bestea pelotaka da asko jo ondoren. Sakea zozketak ala erabakita
atzelariari egokitu zaio eta momentuz etekina ateratzen ari zaio Aimar Ibarloza. Aterako da, ezker horma ikututa, baina gero ezkerrez gehiegi zabaldu du, gola jontzaio eta laugarrena ere sakez. Aimarrek ondo botaten da sakera, naite itxa atxelari izan ikusten da eskuz banak adituta dagoela iten da batez be basaketan, ze sake guztiek edanak ondo ataetu, sake guztiek ondo baztertu deu, da oingoan Agirra maioa, normala den lez, eskuz banaka buena itxera bakarri zara juten, da ematera junda, eta, puñako gora. Hemen frontoiko markagailuan, 3 eta 8 jartzen du, Carmelo, behar bada lehen da bizikoa sake Agian luzegi izango zen. Ez dakit, arrasto maian just bertan egon da, eta ez dakit iguel luzegi eman dauen. Alakoren bat. Bai, ze gertu egon da, hori sakea lehenengo sake hori. 3 eta 8 beraz, azken biak sakez egindakoak izan dira. Ibarloza, pelota baztertu nahian Agirre Maioa, baina ez du lortu, eta ekimena orain arte behin beti Aimarrena da. Hori ere ezkerrez gaizto jarri zaio Josuri eramateko, ez du lartu, eta orain bai laugarrena egin duela Aimar Ibarlozak. Bai, da, tantu guztiek ondo baztertut normala, ondo gozatzen ari da Aimarrek, agintzen ari da, baina alan dabe gainera esker horma hori ondo bilatzen. Tantu guztiek lortu izan ditu ondo baztertute, bai sakez edo bai pelotean oso ondo baztertutako pelotak izan dira. Eta hori seinale ona izaten da, pelotaria dela. Bai. Normalien jotzaileak eta, indarra ematen dabe, baina, askotan frontoi erdira edo zabalerantz edo indarra maen, baina ez da bez usantzen askore pelotea eta Aimarrek egun ere sakea nola baztertu dago. Sake guztiek hormarata ditu eta pelota kada guztiek ere baztertzen ari da eta momentuz oso ondo, oso lasa ikusten dako, pelota gozatzen da momentuz, sakea bere eskutan dau eta normalien eskuz banakan, sakea dekon alde asko iten dau eta momentuz aprobetzetan ari da. 18 izango da lehen da biziko final hau, bigarrena 22 tantora. Bake txapelketaren 30. edizioa da. Bi markinar ari dira karate mailako finala jokatzen. Ibarlozak berriz ere luze eta gurutzatua. 6 eta 8. 6tik 4 sakez egindakoak izan dira. Entzat hartu behar dugu atzelaria dela, ez duela binaka jokatzen dutenean ohiturarik sakatzeko, baina badira atzelari onak sakatzen eta hauetako bat bera izan liteke, Aimar bera erakusten ari dena dena. Ondo da pelotara, da botea ondo eman, da azken momentuan oinbek sake bikaina, nire sake bikaina. 7 eta 8. Eta ezin esango dute pelota gehiegi dagoenik, ez da horrelako gertatu eta. Ez, pelota baino zute. Aimarre pelotak da ona ematen, da alan dabe pelotia estabil asko. Nik uste adin honetarako egokia da. Adin honetan indarren aldea goten da batzutatik bestera, eta hemen Aimarrek bera dabil agintzen, baina pelotioan askotan join berri zen du pelotak asko, pelotia estabil asko. Pelotia nahiko tranquile da eta nik uste egokia eskuz banakaiteko adin honetan. Carmelo Arrinda eta Jon Zengotita Bengoa dira gaurko bi epaileak. Baina arte ez da jokaldi eztabaidagarririk ikusi, kanpora botako du sakea. Eta aurrenekoa hauxe izango da Josurentzat. Ez dakigu esertzeko aprobetxatuko duen edo pelota aldatzean aski izango duen etentzat hartzeko. 2015ko bake txapelketa irailaren 8an Sestaoko pelotalekuan hasi zen. Gero Laukizen, Bermeon, Sopelan, Jurretan, Portugaleten eta Lezaman jokatu dituzte jaialdiak eta azken geltokia, azken urteetakoa, Durangokoa hain zuzen ere.
Hemen dago Bake Kafe enpresa. Eta pilotalekoa ederki atontzen dute gaurko egunerako. Bertako eskolako umeak ere lehen elkartu dituzte. Argazkia ateratzeko 100 bat aur dabiltza Durangoko pilota eskolan. Eta horietako gehienak armailetan barreiatuta ikusi ditugu. Iraitz Arrieta Aimar Ibarrozarekin eta Jonekin aurrerago Josurekin Jon, Anaia. Arrieta gaztetan pelotan aritzen zen, aretsa baleta zuzen zen bere lagunen profesionala dan Andoni. Arrieta pelotan polito egiten zeuen da ondo, baina arazo egiten txu belaunekin da beti erdi lesion eta goten zen, belauna horietan suerte askorik izan da, gaur bere aholkuak ematen ari da Aimarreri, ez, gaurkoan. Bai, nik gogoratzen ez, duela urte batzuk, Iraitz Arrieta, Markinarra eta Joritz Arrieta Hernaniarra, eta sekulako nahaztea sortzen zizkigun, Joritz eta Iraitz biak Arrieta, eta Bizkaitarra, besteak Gipuzkoarra, eta kostatzen egun pixka, bakoitzaren izenak ondo ikastea. Jon Agirre Amaioa, Josuren anaia da, pelota aldatu dute, eta orain lehen da biziko pilotaka da bera jota, zenbat aldatzen duen partida. Eramateko moduko sakea da, Ibarlozarentzat. Ez du askorik atzeratu, eta oraintxe parekatuko du peloteoa Aimarrek. Nahazteko denborarik ere ez du izan. Josu. Entxe nuen igual gehitxua nahaztuko zolaz, baina zute pelotakarekin min askorik ez daiten, pelota hauekin. Da, benetan Aimarre ondo arrestatu indeu, Josu pestu aukera indirik izan nahaztatzeko, baina jairugarren pelotazuan agindu deu Aimarrek Josu hor eskerraz ez deu ondo gozatu, eta azkenien, lanak azkenien. Ez dio, sakeari zukurik atera, Agirre Amaioak lehen da biziko aukera izan duenean. 8-1. Eta rematea bideratu ahal izateko. Lehen da bizi Josuk ondo sakatu beharko du, min egin beharko du. Aurkariak pelota entrega dezan edo sartzeko moduko haut dezan. Ibarloza, 8. kuadroan zain. Luz izango da. Agirre Amaioa, bai. Eta lehen txikizio eragindio sakearekin ikusita agian litekeena da aire sartzen edo saiatzea. Oraingoz ez du horrelako erabakirik hartu, baina tanto gehiago sartzen badizkio agian pentsatu beharko du zerbait. Ibarlozaren bigarren sakea izango da. Laburragoa, baina hau ere ondo zuzendutakoa, ezkerra ezerki jaso du. Bai, oso ondo, Agirre Amaioak. Ibarloza, urrutitik zerbait egiten hasten den. Atzera Ibarlozak. Botibolea Josuk. Erdira jodu atzelariak, baina beste aukera bat izango du. Hauxe. Airez Agirre Amaioa, kaparen gainean geldituko da. Gainetik pasan nahi, bota egiten utzi Josu, ondo. Denbora izan du Laura jaisteko. Ezkerrez berriro. Oso desoroso jokatzen ari da Agirre Amaioa. Aimarre gainera Ibarloza, pelota tranquilik hartzen dugu, ondo jartzen da, botera pelotara, eta momentu zuen dontxe lehenengo dejadea. Ondo erantzun dio Josuk. Oinere ondo moidu da Aimarre gor ere, biek ondo, Josu oso ondo junda dejara, da alan dabe beste dejada bote dugu oso ondo,
Da Aimarrendekon gorputzerako oso askar ibili da, eta gainera pelotia gozatu eta eman, biek tanto honetan oso ondo da, ikusten da ez. Josuren nekea, nora egintzen ari den partidu osoan. Josu lan bikaina egiten, baina momentuz ezin Aimarren golpi eutzi ez. Aimarrek txapelketa honetan, Betanzos eta Barbara kanporatu ditu. Eta Agirre Amailoak anitua. Eta Olaguena da. Erdiak egin ditu Ibarlozak bake txapelketako finalean. 9 eta 1 aurreratu da, zesake hau ere. Ez da iritsiko errestoa, 10 eta 1. 6 tanto lortu ditu sakez, falta bat ere egin du. Durangoko Ezkurdi pilotalekuan gaude. 1986 garren urtean antolatu zuten lehen da biziko aldiz. Bake txapelketa, arrezkero urtero. Gazte torneo hau jokatzeko aukera izan dute. Lehen Nafarrak eta Gipuzkoarrak eta ikusi izan ditugu, baina azken urteetan Bizkaitarra bakarrik. Ondala urte batzuk, Altuna, profesionala jokinek kadetetan ibazizun. Jurretan ondala, ez dakit, urte askori pesta, Da uste orduan izin zen azkena Bizkaiti kanpo etorzin pelotari. Guztok erostarbe egon zela finalean, Ziarrustan kontra galdu zuela, 2012an. Orduan etorzien Naparrak eta Gipuzkoarrak eta Arabarrak ere joatzen. Da egon direz noiz benka, gure sasoien etorten ziren urte batzutan Patxi Eugi eta olakoak bai. Baina urte gehienetan Bizkaitxarrak aritu gara, ez? Da, eskertzekoa da, ez? 30 urte olako enpresa batek txapelketa hau babesten egotea, da, Kafe Baskez, lehenengotatik aritu izan da, eta eskertzekoa da, gaztiei olako txapelketa garrantzitsu baten laguntzaile izatea, ez? Txirrindularitzan ere ibili zen, ekiporen bat izan zen. Bai. Txirrindularitzan da, Durango aldean bai txapelketa honetan, bai txirrindularitzan, da bai saskibaloian bere izan dute bere momentuak, eta oin ez dakit txirrindulari mundu hortan ari diren, Baina bai, hortaz urtero egon direz, urtea hainbat urtetan egon direz. 3 kilo horietan behintzat, ni dakidana, igual beste batzutan ere, baina hor Josuk ikusi da janaztu dauela pizkat tantoa. Nik uste olakoa behintzat gehiago alegin du bardala, aukera dagoenean, klaro. Orain arte ez dugu aukera asko izan, baina peloteoan ikusten da Aimarrek gehitxo dala, eta nik uste aldatu beharko dagoela, alegin du gehiago mobitzen aurrean, da ondo urtetan bondo, eta bestela, alegin du, nik uste hor dagoela aukera pizkat buelta emateko partibari, ez? Tanto egin eta esertzea eskatu du. Bat asaitu eta sakeari lehen baino konzentratuago ekiten dion bigarren botean argi eta garbi jaso du Aimat Ibarlozak eta arrazoin zuten epaileek. 2 eta 10 oso aurrean dugu Ibarloza, erdia baino gehiago eginda, oso urruti dauka Josuk aurkaria, baina saiatu beharko du. Hola, ez gainera mano-mano hori gertatzen da, markagailu asko laguntzen deu. Aimarrek, errenta horrekin tranquilo ongo da, eta, claro, Josuko ingoan, arrizgatu aparte dana ondo inbiko deu, bintzat partiduan sartzeko, eta markagailu dauen bezala, ez da erreza izan, erremate guztizek ondo urtetia, baina, bere usarta da, eta segura aski aleginduko dauela, eta bintzat partidu bizi dau, eta ondino ekin dingo deu. Ere pelota atera du Josuk, lehen errentarik ez dio atera, baina berriro saiatuko da. Berak saskitik ateratako pilotarekin. Ezker horma ikutu atera, baina gehiago arrotu du errestoa. Erresto bikaina. Pentsa hau frontiza altura asko dugu, zestapuntago fronto da, agian hau 11 metro izango ditu, eta sake bikainen dugu Josu, eta lan dabe zeharrez altzatu dugu, gora junjako. Ondo, eta nik uste
zuzen bari golan ata behar dagoela, pelota azpitik, ia pelota pizka mugitzen dan, da Aimarrek hain eroso ez egotea, ez, orain arte Aimarre perfecto dabil, da oso eroso eta pelota gozatzen, da oinere, suerte txarraskuñako pelotia gora, baina ondo sartu dengoan bezkua. Zazpiterritik, erantzun du ezkerrez, Ibar Lozak, oso harro utzi du txokoan, hala ere baztertu egin zaio eta beste aukera bat izango du. Orain bai. Lehenengoan bezaiatu da, ez dio urten, baina bueno, baztertu inda eta bigarren aukerea edertu itxi du dejadea txokoan, ez? Eta baino txu, eta asmatzen badu Sakiaz, joku hau egiten badu, bueno, nik uste ondino partiduan sartuko dala, eta ia bolada txubitin dut tantoa, pentsa eta Aimarri ez dutzeko pizka, ze momentu Aimarri oso gustora da bilez. 4:10. Erdi-erdiko sakea dau. Adarrozak erantzun. Pelotakada bat gehiago jona izan du Josu, baina hor hasiko da agintzen Aimar. Aukero okin dugu hor sake bueltan juteko, baina ez dut ez da erresa. Atzean dauka orain Ibar Lozak Agirre Amailoa. Altura handia eman, baina arrisku txikia da hemen. Lehen Carmelo aipatu duenagatik oso altura handia duelako bai Frontisak eta bai ezker hormak. Gainera Aimarreri ikusten jako, ez? Pelotak oso apala etortzen jakoz, boteakin da orduen pelota guztitara epinten da ondo, ez? Pelota txuetorko bazan azpitik edo zela, igual baten batezuen gozatuko, baina hor pelota guzti hori behitu. Ez eukan zetan egin beharrik, oso argi gondala asmatzen, baina dejadaz normalean oso gustora bilten da eta konfiantza handia deko, baina horre opari edarren dutxo bere laguneri, da ja partiduko bigarrena, ez? Lehenengo sake hori zabalera bota dauena, eta ingoan ere, opariak izaten diez, mano-manon, da mano-manon bakizu. Opariak askotan, gero ametik, behatzitik, amarretik hasi bizara tantu, eta sakik eukitia eskutan beti meseda handi izaten da, eta ingoan lanin biko dut berriro. Josu lanean segidu, naiz eta goitibera agintzen ari zen aurkaria. Eta segi izanak, eman dio saria. Pelote askoz gehiago da, hortxe ikusten ari zarete, bi pelotakada nahikoa dituela agintzen hasteko. Era behar bada Josu, dejada azkarra botatzen hasi beharko du, bestela, erabat menpean hartzen baitu. Arriskatu beharra dokala argi eta garbi dago Agirre Amailoak. Neke fisikoa gainera askoz ere handiagoa izango du aurrelariak, bera baita bil atzera eta aurrera. Askoz erosoago ari da Aimar. Ondo defensan Josu. Orain gehiago kostako zaio dejada botatzea Ibar Lozari. Aurreko hutsa oraindik buruan izango du. Gokera Josu, ondo mandio. Hortxe du. Agirre Amailoak, deja da, oso na. Oso ondo. Ikusten da lautik aurrea dauenean tanto amaitzeko trebea dela eta, bueno, horreitik askotan lehen egin beharko deu. Bestela botera agintzen du Aimarrek nahiko eroso. Ingoan Josu ondo baztertu du pelotakada bat, eukere izateko urrengoan dejada botatzeko, ez? Da gerturatu da, baino txut, Josu lan bikainari da egiten, da gerturatu da markagailuan, da, bueno, Aimarre peoin bildurra izango da zuk esan duzun bezala dejada botatzeko, eta Josu tranquilo egongo da defentsako lanetan. Da, ia hoin sakea asmatzen dagoen. 5-0 partziala sartu dio Agirre Amailoak, sakea zortzira atzeratu du. Ederra arrestoa. Oso ona. Egira nun jarri duen. Dominatzen ja arrestoaz bakarrik, Hortxe dauka aukera, dejada oso arroa. Zelako bildurra, bota da bai. Zelako bildurraz bota da beno ingo dejadea. Agirre Amailoa. Bata agintzen, beste defentsa, baina gora bota du ezkerrez pelota Josuk eta 11.
Aimarrentzat. Aimarre arnasa hartuko zeuen, ze orain hartu oso tranquili ibili da, baina azkenengo tanto hontan ikusten da hori aurreko dejada txartu botaterakoan, noin be ze bildurraz bota dauen, ze normalien dejan ondo botaten dugu ere, bikoteka ikusi dugu dejadak botatzen bikainak zabalera, baina hori ikusi da izutu da gala, eta hau tanto ondo etorri jako berriro be sake askutan eukiteko, eta berriro be sake bikain horrekin agintzen hasteko, eta ia berentzako ona izango zen, bintzat berriro be tantu batzuk lortzea, da 18. tantu horta gerturatzea, ez? Josu eta Jon, Agirre Mailoa, Amaiak ikusi ditugu. Baina aurrak opari eske. Ezkurdi pilotalekuan. Bake txapelketako finalak ikusten ari gara. Kadete mailakoa lehen da bizi eta hauek amaitu ondoren milen txanda izango da. Agortu dute denbora, zutitu da Ibarloza, zuti dadila eskatu dio epaileak Agirre Amaioari. Eta beste pelotaren bat ateratzeko asmoa du Ibarlozak. Atxena ondo etorriko zitzaion Ibarlozari, 5-8 partziala aurkariak txartu ondoren, baina Agirre Maioarentzat ere gauza bera. Antzera eta aurrera desiente ibiltzen ari baita. Pelota bat, badirudi aterako duela. Iraitz Arrietaren esanak entzun ditu eta badirudi aldatzea erabaki dutela. Bai. Pelota hartu eta frontis aldera baitoa Josu Agirre Mailoa. Markinarrak dira biak, bata aurlaria, bestea atzelaria, elkarrekin jokatzen dute urte osoan zehar. Baina gaur, bata bestearen kontra, jokatzea egokitu zaie. 16 pilotarik hartu dute parte maila bakoitzean. 16 horietatik bi onenak markinarrak. Eta bietan gaur zein nagusitzen den laster jakingo dugu. Ibarlozaren sakea. Oso ona hori ere. Ondo Josu. Ere mandu. Pelota berria da eta ezagundu. Hortzean bakarrik. Bajutxo ba, beria baina bajutxo ba. Ibili antzerak ibilten da, baina botik itxutxau dugu eta Aimarre peontxe ikustiako epinteko denpora gitxia emoten dut. Nengoan azkenengo pelotak adabiestego hainbeste gozatu, lehengo pelota modun. Hauen gauzak arrara egiten ditu hone pelotak, eta nik uste Aimarrentzako pelota tranquila ondo gozatzeko errezago izango zala. Egin ditu bai, 3-4 gauza arraro pelotak. Bai. Okaldi orain, tanto. Baina ikusten da, ez dagoela agintzen hainbeste, ez da bila hainbeste pelota frontisetik. Da, Josu gertu egon da tanto guztian. Azkenean tanto amaitu basun da, eurek uste konturati dela, ez da asmatu pelota horrekin. Nik uste, nahi izango zuen pelota barria, beti gehiago biltzen dalako, baina ez da asmatu, eta tanto lortu dabe, da berriro segurazki, lehenengo pelota gala esan dio laguneri, Josuri, beraz, lehenengo pelotarekin arituko da berriro be. Iraitz bera joan zaio. Aimarri lehengoa atera ezala eskatzera eta gase egin du.
asko zabeto dominatu maititu aurreko tantoak beste pelotarekin. 12-6. Bieren egin ditu Ibar Lozak. Beste dozen erdi bat tanto beharko ditu. Sake luzea, txost egin dio eta ezin eraman. Zazpi tanto lortu ditu Sakez. Falta bat ere egin du. Ezin dio kontrarioari egiten utzi Agirre Amailoak. Partidako une garrantzitsua bizi izaten ari gara. Oso sake luzea. Luzegia bai. Beste aukera bat izango du Aimarrek. Eta ez da idearen bila joan, Ez? Momentuz danak botera ari da. Aimarrek ere, nahiko luzea ari da atzatzen. Da normalen orain arte hobeto baztertu indeu. Nengoan zuzena bat ara deu, baina ikusten da pelotari ematen diolaz, pelota besta oso askarra eta zazpian palanka horrekin ondo jartzen dauzakea, ez? Da baita gero pelotean ere. Berdire. Eskubiz erantzungo dio Agirre Amailoak. Baina pelota hau askoz gobeto gozatzen deu. Botera ondo jartzen da eta frontiza ondo aprobetzetan ari da eta momentuz berriro agintzen. Lauan. Askuinka da. Bolea Josuk. Aimar. Bote egingo dio. Eta tanto. 14-6, orain arteko alderik handiena. 9 tantokoa izan da, 10-1 Ibar Loza aurrelatu denean. Beste tanto bat egin ezkero, berdin egingo du aldea. Lau tanto behar ditu irabazteko. Aimar Ibar Lozak. Almaresean izena jarri nahi dute bi gazte hauek. Aurreneko 3 urteetan, juvenilek bakarrik jokatu zuten, baina gero maila ere ezarri zuten. Aukera orain, Agirre Amailoarentzat, luze jokatzea erabaki du. Aire sartuko da, oso ondo utzi txokoan. Azpigarrena. Horre ondo aprobetxatu dugu Aimarren dejada txar hori. Agintzeko Agirre Amailoa eta ikusten da aurrean dekonean joku aurrera eman eskero horre ikusten da hor bere lekuen dauela eta gero amaitzerakoan oso ondo ikusten duzula eta ondo amaitu ere, ez? Denbora eskatu du Josuk eta eserita dago. Maila honetan, aurreneko txapelketa, bake txapelketaren barruan 1989an antolatu zuten. Elorriagak irabazi zuen finala Iñaki Uriunagoenaren kontra. Handik aurrera, beti bi kategorietan jokatu dute. Azken txapelketa iaz, aurreko txapelketan Martitegiren kontra irabazita eta duela bi urte. Arandia eta Etxebarria izan ziren finala jokatu zutenak kadeteetan. Eta 2012an esaterako Altuna izan zen txapeldunetako bat. Dario aurreko urtean Elezkano bigarrena ere txapeldun. Eta 2010an lautik 3 gaur egun profesionaletan ari dira. Victor Esteban, Elezkano bigarrena eta Iñaki Artola.
aurreko urtean begiratu ezkero, Jaka eta Ezkurdia, beraz Palmaresa gaur egun profesional izendako pilotari ez josita dago, eta garai batean zuen kaso ere aipatu behar da, Carmelo, hemendik pilotari honenak pasatu izan dira, eta pozgarria izango da hori antolatzearentzat eta derentzat. Bai, baina zut, ez. Orduen gainera sasoi hartan eskuz banaka zegoen afizionatu mailan, gazte mailan zegoen txapelketarik bakarra zan, eta ospe handi daukan, eta bai, ez. Bai, hau eta 10 urte, bake laguntzen txapelketa hontan, da urtero ikusten diez, pelotari bikainak parte hartzen dabela, eta ondala gitxi ere, bueno, hor zuk esan da zuen pelotari guztiak ere, txapelketa hontan egon diez, ez. Agirre Amailoaren sakea, eskubiz jarri da Ibarloza, baina gaizki erantzun du, 8 eta 14. Hau pelota bajua da, nahi eta ibili gitxitxo, ez da hain arreza gozatzekoa, gehian makurtu bida, da peloti ebe ez dator hain tranquila, hain zuzena, da momentuz zoritxarrez Agirre Maiorako ez da belago gozatzen sakea baztertzen, ez? Sake honi ikuste ondo dabil ataten azpitik atibe dagoela Aimarreri, baina lortu behar duela pizka gehiago baztertzea, ez? Oingoan Aimarreri junjako pelota bera, baina baztertu eskero honi ikuste aukera hori izango dagoela gero bueltan erremate egiteko, ez? Bero oingoan lortzen badeu baztertzea sakea, ez? Ezker hor meikutu eta atera eginda, airearen biladoa. Zabaletik eskubiz, ondo erantzun dio Ibarlozak. Atzera joateko esaten hasi zaio Agirre Amailoari. Josu. Partido guztia eskubiz jokatzen ari da Ibarloza. Bolea Josuk, Aimar, barrura egin dio pilotak eta arazoak izan ditu jartzeko. Sotamanoz jartzeko aprobetxatu Agirre Amailoak, hortxe du aukera, ezkerrez jarri da. Gozatu gabea. Eskubiz orain, deja da zabalean, tanto. Ikusten da, aukera auketen dagoenean, amaitzeko trebea dela, eta pelota honekin ezain botedunekin, gehiago ibiltzen dana oinera ikusten jako Aimarrek nola zuk esan duzun bezala pelota tranquil bat okinde, baina pelota hauek bajuak beti tendabe gauza raron bat, da ez da jarri, eta hortik aurrera Agirre Amaio agindu indeu, eta agindu eskero, hirugarren kuadrortitik aurrera, hori ondo menperantzen dugu hor jokua, eta tanto amaitzeko, ondo ikusten jako. Hau ere, tanto izan da sakez. Horre sake azpitik ataterakoan, baino txute, Aimarreri gehiago zetan jako. Pelota tranquila torrenean da botarekin gozo ibili da partio osoan, baina hor Josuk ondo da asmatzen da bilez. Pelota azpitik ataten da momentuz etekin atara dut, eta baztertu eskero nik uste ondino erreza izango dela pelota gehiago eukiti aurren, ez? Horra Aimarrek ostetan jako horra azpiti pelota altzatzea, eta berriro behi Josu hori egitera gongo da, segurazki. Eta azpitik eta ia gero bueltan edo zuzen tanto hain edo bueltan asmatzea, ez? Hirugarren tanto lortu du sakez, laugarrenaren bila, ezkerrez eraman, hirugarren kuadroan, ezkerrez zabaldu, eskubiz orain Josu, Ibarloza, altura eman da atzeratu, botibolea Agirre Amailoak, ondo Ibarloza, defensa ona Josuk, bolea Futs, 15 eta 10. Zalantzan dabiltza. Beste pelotaren bat atera edo ez. Batez pelat zalantzak izan diez, lehenengotan aize hasi dalako.
Da pelotea ere, beti beste martxatxu dizaten dugu, jaun erabilita dago, eta, ikusi da nahiko errezibili dela, eta oin gerra maioa lan bikaina eri da egiten, da gerturatu jako birritan ere pizkat. Da, nahi izango du ja mazortzigarren hori kuadro hartu tanto haitxea, eta, tranquil hartu diko deu. Rizabarik, nik uste, beraz da bien pelotagaz, amarra mai pelotazo tanto bakoitzen joan beharko dauela, baina, tranquil ibilko da, ikusten da bera gintzen dauela, da Rizabarik aritu biko dala, ez? Mazortzi tantora da lehen da biziko finala, 3 behar ditu Aimar Ibarlozak garaipena lortzeko. 10 bat aurreratu da, baina gero aurkariak 9 eta 4 partziala sartu dio. Gerturatzea lortu du, ea pixka bat gehiago estutzeko gaiden. Epailea pilotarien gana. Eta lehenko pelota, aurrenekoa. Aterako du Ibarlozak. Sakearekin min egiten saiatuko da, orain arte gertatu den moduan. Beti botzera erantzun du, oso atzetik, oso luze sakatzen ari baita Aimar. Eraman, oso gertu harrapatuko du pilota hori Ibarlozak, baina ez da usartu jokaldi egiten. Ezatu gabea, baina indartsu doa, ondo. Azkar hormala bildu nahian, azkarrez ere eman dio Ibarlozak. Agirre Amalloa. Ufritzen ari da Josu. Beste bat ezkarrez. Eutsi eta eutsi. Ibarloza. Ondo baztertu du. Hau atzeratu, ia buruz gain pasa zuen. Pelotaka da ona, Eta bolea oso garbia etzela uste dut. Ja, pelotia paseutu egin du pizka, bai. Da, azkenien Josu belan egiten ari da pelotean, baina azkenien pelotaka da guztietan Ibarlozak agintzen dabil, da ez dakit hortik bostetik edo saiatu beharko zan iguele zuzen bari jokatzen, txapa gaina gehiago bilatu edo bentsat alegin du. Bestela lana bikainari daiten, baina denbora guztia pelotean bintzat Aimarrek menpean dauka ez. Zan ditu bizpairu aukera tanto honetan bertan, nik uste nuen zabalean dejadaren bat egiten saiatuko zela, baina ez egin du lanean, baina ez dio kasu horretan emaitza honik eman. 16 eta 10, Ibarloza. Oso bat aurrera Agirre Amalloak, baztertu egingo zaio. Azkarrez ere ongi urrundu du frontisetik. Agirre Amalloa, Ibarloza, Lota Jetxi. Baztertzera funda. Golea zorain Josu. Aukerakoa Indarrentzat nahi duen egiteko. Dios, bai aprobetxatu frontisa, Zortzitik ezin. Pilotaka da bikaina eta frontisa gehiago ezin izan da aprobetxatu, Oiko txapaia bertan ogin dugu. Zela izan da pilotaka da. Bai, da zer dan dejadak ez urtetea partidutan, Ibarlozak bigarren satian ikuste hor da bila pizka sufritzen, ze badaki tanto guztie jota joa aritu behar dela, ze dejadakin ez dago laingoan konfiantza, ze normalean ondo botaten dugu, baina gaurkoan bi edo hiru bota ditu ez dagoela asmatu, eta orduen jota joari da oin bigarren sati hontan, ez?
Eta partida hasieran esan duzun moduan, atzeratu bakarrik ez, Carmelo asko ari da baztertzen. Bai, direzioa ematen dio pelotaka guztietan. Ikusten da, ondo sartzen dagoela pelota eskuen, da esker hormari bilatzera juten da oso ondo, Azken sakea izan liteke, Aimar Ibarlozarentzat. Alaxe da. Aztertu errestoa, baina ala ere bere atzean dabil Agirre Amaioa. Aimar. Hortxe dauka, bukatzeko moduko pilotaka da. Eraman boleaz Agirre Amaioak. Hau botera zazpitik. Bastartzera, funda, ondo, Zertxo ere jakinei dejadekin aspaldi Ibarlozak. Iritsi da, aukera izan dezake Agirre Amaioak. Urkutzera torriako. Hortxe dauka. Ez da asmatu, nekatuta zegoen Ibarloza, baina hau kanpora bota du. Bai, luze moztu deu, eta azkenien pelota bibildeu pizkat, eta Aimarrek ez da jarri ez momentuan, da, bueno, tanto gorra bien partetik, Aimarre jota, Josu landa, normal atxeen hartzea, tanto gorrin da bebiek, eta Josu lan bikainen deu, ondino partiduan jarraitzeko. Lehen bi tanto sorta egin ditu Agirre Amaioak, bata bostekoa, bestea laukoa. Eta horren esperantzan egongo da orain ere sake hartu. Eta Iruzko tanto eginezkero Urturi jarriko duela aurkaria pentsatuta. Orain ere mendean izan du aurkaria behin baino gehiagotan Ibarlozak. Baina eman ezin izan du tantua bukatu. Aurkariak aprobetxatu du bere aukera. Eta oraindik bizirik dago Josu Agirre Amaioa. 11 tanto ditu. Eta Aimar Ibarlozak 17. Durangoko Ezkurdi pilotalekuan gaude. Hende asko urteroko lez bake txapelketako finalak ikusteko. Lehen da bizikoa amaitzear, jarraian juvenil mailakoa ikusi ahal izango duzue. Saskira aurreratu da. Sakatzailea. Eta lehen erabili duen pilota aterako zuen noski. Bai, oin Josu, bueno, dana onden beharko deu. Ze oin ez dago akatzek egiteko aukerarik. Ez dela, funda partidua. Atera du Josuk, erantzun bikaina orain ere. Bai, da, arrestotik ja bada biragintzen da, tanto ontan. Eskobiz Agirre Amaioak. Ibarloza. Gutxi dabil pilota. Baina eman dio eta Bai, edarra. atzeratu du Aimarrek. Eraman Josuk. Da, dejada botatzeko aukera dekoz, asko, baina gustora dabil ematen, da benetan gozatzen ari da, eta badaki gehiago dala, momentu hortan, peloteoan da egintzen da biela. Baina askotan tantu dabe amaitu biko da, pelotaka da, ederra, Aurrekoa bezalaxe, okerra, egin du botea pilotak. Ezkerrez egin du azkenean, eta tanto. Bukatu da. Azkenean hausartu da, eta tanto bikaina, bai. Aimar Ibarloza txapeldun, lurrean etzanda gelditu da aurkaria, biak adiskideak, lagunak, herritarrak, bikotekideak gaur aurkari izan dira Ibarloza eta Agirre Amaioa. Garaipena atzerariak, kostata, hasieran ematen zuena baino gehiago lan egin da, baina helburua irabaztea zen Carmelo eta lortu du azkenean.
Alaze da ez. Partido gorrein da bien, eskuz banak izateko, ikuste partido hona izan dela. Esterrez izaten, ikuste materiala egoki izan dela partido polite izateko. Aimarrek agindu dugu partido osoan, baina Josuk ere lan bikainen dugu. Jakinik golpe gitxi hau izan da ez dako gildu. Eta bentsa defentzan da lan bikainen dugu, da aukera okin dagoenean betantok amaitu dugu, eta Aimarrek pelotak partidu bikainen dugu, eta, bueno, ametik zorionak eman, gainera ezagutzen dut aspaldi, eta mutil jatorra da, eta posten da bere txapela horrekin. Bueno, Aimar, zorionak. Bai, eskerrik asko. Bueno, partidu hona egin duzu, baina dejada bat ondo ateratzeak edo ez ateratzeak zebat aldatu duen partidua, ez nortik aurrera dejadarik egin. Bai, nire joku atzera, domina hau. Berat tokitxik ataz, kuadro alegri eta heltzen mazan, erretz aurrelari da eta ondo amaitzen dautantu, hortxok dute partidua. Zuk ere ondo amaitzen dituzu normalean dejadak, baina bi gaizki atera eta hirugarrena botatzera ausartu ez. Gaur ez da indik izan da, baina, bueno. Batzutan bote kaskarra itxoan pelotik, da ezin ondo ipini dejadeta da, hortxo, baina ez talan politxo, gustora indekuaz da. Eman egin diozu eta gainera asko gurutzatu pelota asko baztertu. Hoxo zan, nire lana atzera da eskerra. Hortxe, mine itxetze aurrelari xai bat ez be, da ero saketan luze da eskerra. Atzelaria zara, baina ondo sakatzen duzu, Bueno, entrenau itxu saketan da, bueno, hoxo. Lagunari irabazi diozu eta horren pena pixkat emango dizu. Bueno, animuk emon da, hain parejetan irabaztegu bizkaiku eta posik etxa. Zorionak? Bai, eskerrik asko. Aimar Ibarrozaren hitzak izan dira. Etorkizun nuna duen mutila. Eta orain jarraian, omenaldi antzeko bat antolatuko dute batetik bere garaian sortzaile izan ziren pelotazalei eskerrak emateko. Jesus García Ariño, Ricardo Entzuntza eta Patxi Salterain. Hauei bururatu zitzaien, Carmelo? Alaze da, guk hasi ginen txapelketa honetan 15-16 urterekin honek ziren antolatzaileak, eta posten naz, aspaldi dut zala ikusi, eta guzturez honek hasi ziren txapelketa honetan, eta bueno, amendik 30 urte berando, amendaz berriro be. Ez zuten, seguru asko horrelakoari pentsatuko, lehen nabiziko txapelketa antolatu zutenean, zalantzaz josita egongo ziren, baina martxan jartzea erabaki. Martzan da, lehenengo urteak, nahiko urtetxu izeurin, normalien hemen Durango aldetik guazten gendun, lau frontoietan, Mañaria, Apata Monastirora txondon, Igurretan, da Badiñon itzaten ziren, da honek Durangaldeko ardura honek izaten ziren, da honek ziren sortzaileak, eta honek egoten ziren antolatzen, aste barruen joatzen gendu, normalean asteazkenetan, da honek egoten ziren antolatzen partidu eta materiala, eta horrek ziren txapelketa hontako hasiera, José Manuel Fuentes, Bizkaiko Federazioko presidentea, izan da García Ariñori oroigarria emateko arduraduna. Jesus frontoitan ikusi hori dugu. Urtero buruz buruko txapeldun izan dakoen Bazkarian ere antxe izaten dugu hitzordua. Galerik egin gabe urteak joan urteak otorri ara joaten da Jesus. Eta gaur ere hemen txera, Roberto Anaia ere ikusi dut hor armailetan. Roberto agertu da, Eta beste gaur egongo profesional batzuk ere, Apraiz, Elezkano, Irusta, horietxek ere oroitzapen ona izango dute, txapelketa honetatik eta jende artean ikusi ditugu hiru horiek ere. Ricardo Entzuntza, Patxi Salterain eta Jesus García Ariño. Txapelketa hau abian jarri zuten hiru arduradunak. Antolatzaileek eskerrak eman nahi izan dizkiete. Hauek garai hartan ura egin izan ezpaldute, gaur ez ginatekeelako hemen egongo.
Bai, Alberto txertu dibe, hor daue euren artean daue, Bizkaiko lehendakaria, eta Alberto txertu di ere oin feazino golanetan ari da, baina orduen sasoien orduen bera begoten zan da, oin aurten bueltatu da, pizkat, laguntzerare, eta bai, benetan honek hasieran gureken hasi ziren, eta behitu, 30 urte berandu, hemen dauz berriro be, merezitako omenaldi hau jasotzera. Hemen txeda, Jesus García Ariño. Kaixo, Jesus? Bai, arretatu. Bueno, 1986an, gogoratzen altzara, nola okurritu zitzaitzuen txapelketa antolatzea? Gara eta, además, orduen hasi ginen, ezebe bari, baina ekuiden duen ezito onditza. Lehen da biziko urtean etzen duten, pentsatuko agian, 30 urte pasa eta oraindik hemen egongo zirenik, gainera bi kategoriatan. Pentsau, bizin bia da, eta ala ginen dugu, dator urtien behoteko, baina politia izan da, eta hau izan da hemen Bizkai mailan enternu egonetako. Orduan gainera gazteetan etzen ohitura handirik izango buruz buru jokatzeko, mano-mano gehien bat binaka hartuko ziren, ez? Bai, baina orduan bakizu pastan, federazio mailan esate dugun duen, bi pinan ibiltzen dira, mano-mano da garrantzitsuena, eta orduen esan gendu, ipini daigun mano-mano, eta hasi ginen mano-mano, eta hemen da, 30 urte. Asko aldatu aldira, frontoiak, pelotarien jazkerak. Alan da, pelotak, frontoiak laban, lehenakoek ezagun hainbeste laban egin da, orain asko, eta gero pelota di bizizeiek, eta ez da joko asko ikusten, baina holantzi da, gaur da. Bueno, atzelaria indartsua eta aurrelaria abila. Bai. A ber, bai, pizkatik ez den duen. Erki, eskerrik asko, Jesus. Ez da, eskerrik. Ondo segi. Urte askoan, García Ariño. Etentxo bat egingo dugu, eta berehala itzuliko gara, juvenil mailako finala ikustera.